Isaias profetaren liburutik. Hona zer adierazten duen jaunak lurraren azken mugetaraino. Esan Sion hiriari, hara, badator zure salbatzaileak. Berekin dakar garaipen ari dira, berak askaturiko herria. Herri santu deituko diote, jaunak askatuak, eta zuri Jerusalem hiri desiratu deituko dizute. Zapuztu gabeko hiri, jaunak esana. San Pablo apostoluak Titari egindako gutunetik. Anaien maitea, jaiko gure salbatzailearen bihotzona eta ongi nahia agertu denean, salbatu egin behar. Ez duk egindako zuzenbidezko egitzeagatik, bere errikia bat baizik. Jaiotza berria ematen duen garbikuntzaz eta Espiritu Santuak eragiten duen berrikuntzaz. Espiritu hori oparo usikitu jainkoak, Jesukristo gure salbatzailearen bitartez. Horrela, ongi nahi utxez jainkoak zuzen egin gaituelarik, itxaren dugu betiko biziaren oinordeko egin gara. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesukristoen ebangelioa San Juanen liburutik. Hasieran bazen hitza, eta hitza jainkoarekin zen, eta jainko zen hitza. Hitza hasieran jainkoarekin zen, gauza guztiak haren bidez eginak dira, eta egindakorik ezer ez da uragarri egin. Hitzagan zen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunpean argi egiten du, baina ilunpeak ez zuen onartu. Hitza zen egiazko argia, mundura etorriz gizaki guztiak argitzen dituena. Munduak zegoen eta munduaren bidez eginaren arren, munduak ez zuen ezagutu. Bereen gana etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, haren izenean sinisten dutenei alegia, jainkoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Hauek ez dira, giza horretik sortu, ez da giza nahieratik ere, jainkoagatik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta ikusi duguaren hitza, aitagatik graziaz eta egiaz betea datorren seme bakarrari dagokion hitza. Jaunak esana. Ego berriok guztioi, hain zuzen ere, esan duke, festa horretako ekitaldirik nagusienean elkartu gara. Hauxe dugu festa honen muina. Hauxe dugu, esan jatzake, gaineko ospakizun guztien jatorria. Gu hemen,
Elizen ospatzen ari girana. Jesus jaio dela. Jesus mundura etorri zela. Jainkoak maite gaituela. Jainkoak gizon egin zela. Jainkoak hartuko dela. Eta hauxe dugu beste gaineko gauza guztien jatorria, sorburua eta hau gabe, hau ospatu gabe, gaineko guztiak bere esanbideak, bere arrazoia galtzen du. Horregatik, esan dut, ekitaldirik nagusienean hartuko gara da. Ekitaldi erlijiosoan, gure jaunaren jaiotza modu sinistunean ospatzeko hemen elkartu dira dago. Eta jaunaren jaiotzak hainbeste gauz ekarri dizkigu mundura. Baita, esan genezake, gure egutegia mundun edatuen dagoen egutegia Jesusen jaiotzak eta oinarritua mundu gehienean, beste egutegi batzuk ere badaude, baina edatuen diferentzikin hauxe dugu 2022 urtean duela eta 2025 urtean sartuko dela, esaten dugunarik da urte horiek igaro direlako Jesus jaio zenetik. Edo eguberri giroa hainbeste tokitan ospatzen dena, jakien eskaitasuna baino haratalikoa ospakizuna, eta batez ere desio onak, gero konprimiko dira edo ez, baina eguberriak desio onak ekartzen dizkigu, bakea, elkartasuna, maitasuna, pobre eta zakorratzea, adiskidetzea, famili giroa, ospakizuna, alaitasuna, guzti horiek, kristautasuna baino haratalikoa zenak, Jesusetan dute baita ere bere sorburua, bere jatorria. Jesusen jaiotzak guzti hori ekarri nahi dugulako. Eta horiek azkeneko ondorio besterik ez dira. Horrek dira, mesedegarriak dira, mundua pozaz betetzen dute, baina hoik azkeneko ondorioak besterik ez dira. Importantena, jaio dela, gusatzera etorri dela, jainkoak egin gaituela, jainkoak maite gaituela, jainkoa gure artean dagoela. Eta gaineko guztik, horien ondorio ditugu. Hoxera, gaurkoan hemen, ospatzen ari gerana eskatuz, gure jainkoari bihotzean dugu fede hori sendotu dezaiula. Ez dira, seguru asko, Europa Occidentalean, kristau izateko edo halako ikuspegi espirituala sinistuna edukitzeko garairik garexenak, bestelako giroa sortu dezakegu hotzagoa, materialistagoa, konsumistagoa, gaur egungo Europa Occidentalean batez ere, mundu guztian ez da berdin. Baina horregatik ezin bestekoa dugu jainkoaren laguntza hori. Berak gu bihotzea dugu fedearen izpi hori, fedearen su hori, sendotu areagotu bezainula. Eta fedearekin batera, beste bihoza eta horrekin bukatuko dut. Itxaropena, ezin bestekoa dugu itxaropena. Nahiz eta bakoitzak, bere bizitzan, momentu gogorrak edo zaila izan, nahiz eta munduari erreparatzen badiegu, oatzen eran zenbat momentu eta zenbat leku dauden horren egoera txarrean, baina gure itxaropena jainkoaren dugu. Eta hoiz eskatzen dugu, nahiz eta egoera zaila izan, nahiz eta egoera txarra izan, berak eman dezailua itxaropena. Bera jaio tokian, ikaragarrizko sarraskiak ikusten ari dira bera horrekin. Eta azkenik maitasuna. Jesusen mezurik nagusiena hoize du. Jainkoak maite dituela. Jainkoak salbatu nahi dituela. Eta nahi duela guk ere, bera eta lagunkoa maitaratzen da. Hoize da ere, eguberri horretan eskatzen duguna. Bere mezu hori barneratu eta gure bizitzan gauzatzeko behar dugun garrazia eman dezailua.
eta guztun zeu gure egilea. Pontio Pilato
Era berean, afaloko berdin izaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei erantzien esanez. Artza zuetara guztiok dugatik, hau ere ogoraren janizkata, itun berri eta betikoaren egoa, zuentzat eta askorentzat, pekatua barkatzeko isuriko dena, erizkidea nire garri. Gogoan zarkalgan guztiak zabaturik dagoen zuten izan, erabazko maitasun osora Francisco de ikasatuekin, Florentzio beratzearekin eta gizon guztiekin atean. Gogoan zarkalgan ez dugu txalopen ematen gure sedeak eta hilako guztiak. Bereziki, Herman Morena, Otxatorena familiko elkargoak, Jose Luis Laurelia, Mikaela Villalona, Juanito Juanito Carlos
egin dezagun moduko. Jainko errokitsua, gaur jaioten munduaren salbatzailea jainkoaren seinala bihurtzen dituen bezala, egin gentzala egin ere, errege bizitaitak, gizaldi eta gizaldietan, egunera rapasak izaztuela, eta egunera ikainak izaztuela guztio, jaun zuekin, berekan zaintzatela jainko guztiarenak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren